momentu baten, irurogeita amaseian, amasazpi, amasei, amasazpirako, hor agertzen da, hor da lehen biziko zer generala, nola, hauteskunde generalak. Eta ni hortan sartzen daute Euskadiko Ezkerrako zerrendan. Eia eta MKaren arteko akordioa izen zen hori, eta orduan ni agertzen naiz 13.a zerrenda, Bizkaiko zerrenda, zara egoten nien nintzela, inor, mitinak eta hori bai, mitinetan eta ibiltzen nintzen. Baina, amairugarrena nintzen. Eta hori ikastolan, kabe ikastola Elorrioko herriak, ba, Elorrio batzeukan PNV-ren goitza eta ofiziala ordurako eta gero eliza zen klabea, osea parrokoa eta parrokoen parrokoetzana bate bat zegoen hor Albert Roberto parrokoetzana eta hori za ostate emakume batzuekin bildu egiten zala emakume PNV-ko batzuekin eta egiten batekin eta bueno hor antza denez nukle horretan gune horretan erabakitzen da ba eskarela, osea eskarela behar da bezalako jendea euren umeak azteko. Bat ez be, eskerrekoa garelako. Behar bat da, sinesmen zerik ez daukagulako. Nik ordurako gauzan bat esan aleukan, nire nintzela kristagoa esan. Hori ere, eh? Bueno. Esan aleute gaztea zarela, eta gauzak egite dituzela, ba, en fin. Baina, bat ez be, erlijio horik, bueno, hori da, esaten zutena. Eta egun baten adibidez umiak kotxe bat, arrazon esplikatzen dut da, ikastolako umiak diruak egunkan, nik umeekin neukan, umeak egunero astelenero, diru bat sartzen zuten, bizitak eta bagenituen, ba bizitei adibidez pastelak egiteko edo txokolatia egiteko bizitentzako, bueno, ez dakit, adeitxoa izateko, zetozkigun, beste ikastoletatik zetozkigun lagunak hartzeko, eta, bueno, eta nik nahi nuen azan, umiak diruaren kontrola izatea, eta orduan eurek eramaten zituzten kontuak eta eta beste. Bueno, kontua da egun baten, umiek dirua egin behar zala eta papera biltzen zuten eta gauza asko egiten genuen. Kartoia biltzen eta biltzen ziren bat dirua egiteko saldu egiten genuen. Kartoia, bueno, horren ziklaiaren lehenbiziko eta goi ideiak genituen hor. Eta umeak non ikusten dudan txale baten ibili direla kotxea garbitzen gure kutxan sartzeko. Eta, esan, bueno, baten etxian kotxa garbitzen ibili, ezin da. Tardan zan ez hori ezin da, inoren etxian hortxe, bardoan egin behar duguna beste nun baiten. Eta, beste nun baiten, joan ginen, joan nintzen umiekin, abere, badakit handi gino nori izan daiteken, eta herritik lekun bat bilatzen kotxa garbitzeko, garbitu nahi behar genuen, inor modestatu gabe. Eta, leku bat proposatu ziaten umieta, zan, ez dakipa hemen alizango dan, osa, esan beharrean umeari ezin daiteke hau egin. Mm. Egin ebana joan gaitezen gauzak ikusten, debekuak, legeak, nolakoa diren. Eta, ba, hortxe, leku hortan palazio izaniko baten, Elorrion, ba, itxurri bat zegoen, eta antxe garbitu zitezkelako txeak esan zituzten umeak. Zaba, ba, udaletxean galdetu beharko da. Soazte eta galdetu joan gora, eta nik itxaron eban behan, umei izan horren gara joan behar zuten galdetzeko. Joan ziren gora, eta esan zieten ezala posible hor garbitzea. Etorri ziren noski. Ba, etxituta guzti zuen zola. Eta hori zer, bueno, ba, zer ingo dugu, ezin da. Hori zen zan, gurasun asanbladan, Juanjo Pujanak, ni umeak erabili egiten dituela instituzioen kontra jarraitu zen, berotu egiten nituela, gero ikus ezaten, ma instituzioak porrot eginda, ba, mespedati gertu zitzen instituzioek. Estilo hortakoa izan zen, egin ziguten. Horrez az gain, oza, hori da adibide, eh? Komunista batekin ikusian indutela ez dakin nun, indutela gintuztela beste batzu. Osea, ni ari naiz nitaz, baina taldea, irakaze taldea zen. Ni zerrendan egoera, baina ez. Hor
batzuk ginen nolabait bilatuago edo helburuago beste batzu baino, baina taldea zan. Talde manejado por edo halako izan ideia. Ta orduan, ba, claro, liderrak edo buru ustezko buruak talde horretan buru asko zeuden, baina bueno, matxakatu gintuzten. Abade horrek eta PNV-ko herriko buruak eskatu egin zioten, ez dakit eutako nok, baina eskatu zioten Ruy de Labuenagari. Ruy de Labuenaga da, izan da, kateratiko, soziologiako kateratikoa Deustun. Eta erudan, gure kontrako kanpaina horren, kanpaina handia egin zuten, esango dut, kanpainaren beste gauzaren bat, baina gure kontrako kanpaina horren nolabait brotxe giza bukaerako zera galdetu eskatu zioten Ruy de Labuenagari estudio bat non ikusiko zen gurasoek ze jarrera zeukaten ba gu bezalako jendearekin bere seme-alabak ezten usteko. Eta hori ez genekian guk. Gu genekien bakarra zan, etxe-etxe zebiltzatela gurasoen biltza, gure kontrako gurasoen sinadurak bildu nahian, jende asko ukatu egin ziotela, oza, bila ibiltzen zirenei, jaietan boikota egin ziguten irakasle hoi, ikastolako tabernan elkartu ginenean, boikota antolatu zuten, gu sartu ginen gure txandat aliatu zanean, atera egin ziren herriko gazteek tabernatik. Herriko gazteak maniatu zituzten horretarako. Herriko gazteak konbokatu genitun guk zetozen eta esan zizaiguten zer demontra zeukaten gure kontra, zer hori irain publikoa eta terrible izan zen. Eta esan ziguten bateko ondo goratzen zen zen. Zerbait ikusi zaitu goztakin horrekin ezkerreko gara. Eta bati esan edutzen, behar bada, Hidalgo kapitainari hau interesatuko zaio asko, zeratik ez diozu esaten. Horren, oze, klaro, oso lan poliziakoa zan herriaren bertan, oza, bera zelako gauza grabeak, eh? Eta, bueno, asko ikasik genuen hortatik. Eta gu gogor jarri ginen, oza, bueno, ez zer da, demokrazia zer zenik eretzekienan jendeak. Orduan, zu edo nire taldekoa zara edo Juanjo Pujanari asanbladan gertu nien. Ez aida somez, edes zein partidutako karneta izan behar dudan lan aukian izateko. Zer nik babarrunak behar ditut. Ez aida zu zein partidutakoan ez edes. Hori oso fuertea. Gero egin ziguten gure parlamentuko presidente. Demokraziaz ideia hau zeukan persona. Baina hortik gatoz. Orduan, momentu, gau, historia guztia da, gauza asko gertatzen dira, hau kontatu dizkizudanak, eta bukaerako asanblada bat egiten da. Bukaera horretan ja, bi urteren, buerter buruan, bi urteko, bi urte lanian egon ginen oso gogorrak. Pasatu ginen irakaslerik, munduko irakaslerik onenak izatetik, ba, persekutatua izatera. Gure atzetik, ba, hoxe, terrible. Bueno, eta jasan egin genuen, eta tinko eutxi, kontuari. Eta helburu, nik helburu nagusia nekoen. Umeak, hauetaz, ez dira, enteratuko. Osa, ez da, igarri behar, ez da, Osa, gurea nagusien planoa gertatzen dara gauza bada, eta umeak. Osa, umeak ez zirela enteratu. Eta gero, ostian, orbaina izan dugu horrena. Ba, azken batzarra, historia guzti horren bukaera da, guk irakasleek gurasoekin kontakto batzu genituen batzu, baina irakasleak oso eutxita zeuden, ez da nolabait mantendu, danok eusten genbiltzen, zebiltzaten. Horren batzarra horretan agertzen da, espero esken hona Ruy de Labuenaga. Nor da, izan hori nor da, ekarri dute, juntakoek ekarri dute, eta ara non Ruy de Labuenaga dioen, bera nordan, nok egin duen lana, bueno, nola guraso batzuk, etorri zitek gurasoak, bai,
gurasoak etorri zitzaizkiola, guraso batzuk etorri zitzaizkiola, ba, aztertzen zen benetan ikastolako gurasok nahi zuten jende ez kristaua ero, ez taua, ez dakit formulazioa, ez dakit ez. Eta bueno, inkesta egin zula eta estudioa egin zuela, eta orduan. Estudio horren emaitzak ziren, 165%-ak nahiago zuena zala, nahi zuena zala, umeak ondo ikasi, ondo esanak, ondo zainduta egotea, eta bosta jola zitzaiela irakasleak jangoikoarekin sinisten zuten anaz. Laburpena. Hau inabardura gehiago, ze hor, galderaz galdera doa aletzen eta kontatzen du esandako guztia. Eta asamblea hori amaitzen danean, hori izan zen, gure kontrakoen porrota, porrot borobila, oza, goitik bera eroriztian, hor lan handia egina geunkan, zio, serioki, eta seriozki egina geunkan, asko, oza, gu emana geunen. Eta, bueno, asamblea horren bukaera ez daukatazteko, negarrez danok, emozioz, irakasle, guraso, gurasoak etorri, eta bezarkatuta, negarrez da. Emozioa esan azkenean irabazi dugu, azkenean pasatu da, hau kalbarizio. Eta hola, guraso, oza, familia, hogei familiak, altera zituzten umiak ikastolatik, eta gur leher eginda gelitu. Leher eginda.